Euria, horixe izan zen inork nahi etzuen gonbidatua larun bateko txirrinuzale festan. Abara nola noa maika tontor zikloturista martxak, espero baino parte hartzaile gutxiago bildu zituen irteera puntuan. Halere, txirrinuzale ausartenek euripean gozatu zuten antolatzaileak antolatutako ibilbide aldapatxoan. Bi aukera zeuden, 80 kilometroko ibilbide laburra eta ia 200 kilometroko luzea. Irteeran, Miguel Induren txapelduna handiari omenaldia ere egin zioten. Parte hartzaileen artean, beste hiru txirrindulari hoi ere bazeuden. Joan Magarate eta Osa Anaiak. Bueno, egunan hasiera ez da bat ere ona izan. Seiterritan etorri gara eta oraindik ateri zion, baina zazpiterritan edola euria hola, hasi du tope. Eta behatzitan atera dianean ere euri asko aizun. Gero, egia da, gero ja ez omen die gehiago eurikin eta hobeto, baina hasierakoa oso gomorra izan da. Ba, 400 ez dakit piko bat zeon horre izen eman da, eta erdiak edo etorri bali madia, holakon bat. Gehi, bueno, eroriko gere izan dira, orduan ez dakitzen batek bukatuko ben, baina bai, erdiak edo atea dira, oseak, bai, jo, azkenen zabiltza horre dena txukun, ikustezu aste guztia guldaldia harra, inungo uri gabe, eta gaur bota ditu, aste edo hilabete guztikok, eta penegia esan pena da orduan, bueno. Lehenengo ibilbideak 80 kilometro zitun, kosta aldetik zebilen, kosta aldeko buelta zen, horre, lehenengo etxega, Andrez Arrate jotzen zuten, Getaritik Garate jotzen zuten, eta bigarrengo zatia ja Goierri aldetik biltzu dira. Goierritik Mandubi aldetik eta Beizam aldetik, bueno, desberdina bat kostaldea eta bestea Goierri aldea. Bai. Batek 80 kilometro eta bigarrengo zatia egin nahizunak, ba, 180. Desastre, laun eroi da, eta ordu bete eta piko nimbor izan dugea itxoiten, da, bueno, alamun. Osea, ez da, eguna ez da ondotok hau, eta martxa polita baino, hotzik ez duiten, da, ebi, Euskal Herrian gadre, eta hau da guria. Zea, brano nor martxan lehenengo aldia da, katzen aizela bai. Bueno, motxa indet, eta, bai, exigentea da, eta luze inezke oso exigentea. Da, bueno, ondo, polita. Bueno, hasieran duda batzuk izan dira eguraldirekin irteeran, ba bueno, lehenen hasieran pizkat euri egin du, ba gero nahiko bukaera arte nahiko errespetatu du eguraldiak eta bueno, naiz euri egin ikuste ondo pasatu dugula. Hor ormaiztegin urretxun, hor ormajo guzti gara, ehundoko zaparradarekin, baina bueno. Nahiko ondo, bai. Txarrago izan ziteken, bai. Bai, exigenta da, bilide exigenta da, gogorra, baina bueno, biok elkartu gara tarde bidean eta bueno, esku biok errelegote da jungea eta ondo moldatu da, azkenean bueno, la bakarka baino la lagun artean hobeto egiten da, errexago egiten da bidea. Another star, you fade away, afraid our aim is out of sight, wanna see you. Bueno, sí, me invitó Abraham a su marcha. Ya que tenía fiesta pues, y estaba muy cerca, vivo aquí en Pamplona, pues me animé a venir. Lo que pasa el día ha sido malo. De salida mucha lluvia y eso ha desanimado un poquito, pero luego ya hemos cogido el ritmo, se ha puesto bueno y por todos los sitios, la verdad que preciosos, por la costa, por el interior, bastante subidas, pero la verdad que es un sitio muy bonito. Sí, todo disfrutan más, ves más, menos tensión también porque no, las bajadas también no te relajas un poco, subiendo pues disfrutar, hoy no se veía prácticamente nada con la niebla, pero o sea, sí, la pena es el esfuerzo de la organización que hace para organizar todo esto, para que la gente venga, disfrute del paisaje y de la zona, pero oye, otro año a ver si nos toca mejor.